Como está también lo de la chica, esta, la Aymar, como es la... Gero, bakarri etortzen, zazpi urtekin ja azten dira etortzen. Eta aukera bost urte egotea bakarri. Eta gero ja amabi urtekin, askotan, askok, baina arte behintzat, Kubara jundei. Nire mutikoa, daukera nahi bat den Kuban, eta juntzan amasei urtekin. Eta amasei urtekin, eta guen daukera uste ota bost urte, eta guen dioz da ditzik, eta ja, karrera bukautakon, berriro, teorikoki, honi hartu. Ba, arreman adalut daukiek, eta hemen urretxo lehazkuta da, ari zaz da, bai jo. Behaz hainen, badao beste elkarte bat, eta berriro, hau opera. Aita, ama! Aitu nahi, etorzit ezte azkar, badak idala idazten. Azkar etorri ziren. Baina iritsi zineterako zer gertatu zenbait.